Katu bat hartu ala ez pentsatzen ari naiz. Ari izan eta bizi izan, aditz lokuzioen aspektua. Aupa adiskideok, zer moduz? Gaur, hainbat momentutan gertatzen dena adieraziko duzu. Adibidez, zertan ari zaren, edo non bizi zaren orain, edo zertan ari zinen eta non bizi zinen lehen. Katu bat hartu ala ez pentsatzen ari naiz, baina ez nago ziur. Lehen, etxe txiki batean bizi nintzen, Bilbon, baina orain etxe eder batean bizi naiz, Irunen, eta leku handia daukat. Eta zu, non bizi zara? Ba alduzu maskotarik? Bideo honetan, Amaia, katu bat edo txakur bat hartuko duen pentsatzen ari da. Ikerrek bere iritzia emango dio Amaiari. Maskota bat hartuko duzu? Pentsatzen ari naiz ez dakit txakurra ala katua. Katua, hartu katua. Zergatik? Oso garbiak dira, oso askeak, lan gutxi ematen dute. Niri lanak ez dit beldurrek ematen. Ba orduan hartu 100 ardi. Iker! Zer, erabaki hartu duzu? Txakurra hartuko dut. Txakur gizajoa. Aizu! Momentu honetan, orain, gertatzen ari dena adierazteko, ari izan aditza erabiliko dugu. Aditz hau nor kasukoa da, eta horregatik normalean izan aditza erabiliko dugu. Adibidez, katu bat hartu ala ez pentsatzen ari naiz. Amaia maskota bat hartu ala ez pentsatzen ari da. Baina salbuespen bat dago. Eguraldiaz hitz egiten dugunean. Euskaraz, euria ari du eta elurra ari du esaten dugu. Adibidez, euria ari du, hartu aterkia. Edo, haiene, elurra ari du, txamarra jantziko dut. Askotan, egon aditza erabiltzen da, ari izan aditza erabili ordez. Kontuz, ari izan aditzak jarduera bat, ekintza bat adierazten du. Dinamikoa da. Egon aditza estatikoa da. Ez du jarduerarik adierazten. Horregatik ezin dugu esan, pentsatzen nago. Honela osatzen dugu esaldia. Aditza, ten edo tzen amaierarekin, eta gero, ari izan. Aditzak N edo S amaiera duenean, ten amaiera gehituko diogu. Adibidez, egon, egoten. Aditzak N edo S bukaera ez duen guztietan, zen amaiera hartuko du. Adibidez, pentsatu, pentsatzen. Adibideak orain, katu bat hartu ala ez, pentsatzen ari naiz. Ez dugu pentsatzen nago erabiliko. Amaia maskota bat hartu ala ez, pentsatzen ari da. Ez dugu pentsatzen dago erabiliko. Eta Amaia etxe txiki bat egiten ari da txakurarentzat. Egiten dago baztertuko dugu. Orain arte, ari izan aditza ikusi dugu. Orain, bizi izan aditza ikusiko dugu. Non bizi garen adierazteko. Adibidez, irakaslea lehen etxe txiki batean bizi zen, Bilbon. Orain, etxe eder batean bizi da, Irunen. Txakurrak familian hobeto bizi dira. Osatu esaldiak. Katu bat hartu ala ez pentsatzen ari naiz. Euria ari du. Lehen etxe txiki batean bizi nintzen, Bilbon. Orain
etxe eder batean bizi naiz, Irunen. Zu non bizi? Zara. Ari izan, aditza. Eguraldiarekin ari du erabiltzen dugu. Ez nahastu, ari izan eta egon. Bizi izan, aditza. Segi aurrera.